ezin dugu beste leku batera begiratu, ez dugu isilik geratu nahi, ez dugu konplize izan nahi, hemendik ere badugu ardura bat, palestinarrak sufritzen ari diren genozidioaren aurrean, genozidioa ez da han eta urrun gertatzen ari den gauza bat edo gertakari bat, hemendik hartu behar ditugu eta hartu ditzakegu erantzunkizunak eta erabakiak, hau berehala amaitu dadin eta gure jarrera oso argia da. Israeli erasoa berehala eten dezan exigitzen diogu gaur eta hemen Donostian bilduko diren milaka euskal herritarrek bezala.